Arratsaldeon guztioi ikusten duzuenez, gaur lehenengo aldiz saltsan saioa Plentsa telebistaren egoitzatik kanpo eta ikusleekin egingo da. Gainera, lehenengo aldiz ere Plentzia eta Gorlizko eremu geografikoa gainditzen duen eztabaida plazaratu dugu gure herrietakoak ez diren gonbidatuekin. Horregatik, lehenik eta behin eskerrik asko Dantxar Gaztetxeari, espazioa eskaintzagatik eta programa hau aurrera eramateko posibilitatea eduki dugulako. Baita eskerrak emotea Plentzia eta Gorlizko gure eskuko kidei, gonbidatuei eta ona hurbildu zareten ikusle guztioi. Hau esan da, hasiera emango diogu programari. Dakizuenez, apirilaren 2an, Uribekostako zenbait herrietan galdeketak egingo dira. Galdera oraindik ere publikoa egin ez bada, ia ziurtasun osoz Euskal Herria estatu espainolarekin erlazio markoaz erabakiko da. Horretarako, gurean ditugu 6 gonbidatuak. Eta nire eskerretik hasita, Elsa Pampara 4, Elkarrekin Podemoseko batzarkidea. Podemos eta bakarrik, Elkarrekin Podemos. Podemos, barkatu. Bere ondoan, Jokin de Pedro, Gorliz eta Plentzako gure eskuko kidea, Laudor, unitorriak. Gero bere ondoan dako Laura Mintegi, Unibertsitateko irakaslea, eta 2012an Euskal Herria Bilduko lehendakaritzarako hautagaia. Gabon. Beste aldean, Iñaki Zarragoa, ITBko zuzendaria eta Etxoko alkate oia. Gabon. Eta azkenik, Aitor Garagarza, politologoa eta herritarra. Hemengoa. Etxekoa. Bueno. Eztabaida hasi baino lehen, bakoitzak hasierako minutu bat edukiko duzue, gaiaren inguruan zuen iritzia plazaratzeko, bai? Orduan hasiko gara Aitor alde horretatik. Aitor, nahi duzunean, minutu bat edukiko. Nik uste dut olako ekimenak orokorrean txalogarriak direla. Baita nik uste dut hemen, Ibekostan edo Euskal Herriko beste herri batzuetan gauzatuko diren galdeketak ulertu behar dira ahalduntze prozesu moduan. Eta baita da oso garrantzitsua ulertzen nire ustez gaur egun erabakitzeko eskubidea egun batean izatea lortzen bada, eta izango berez Euskal Herriko familia politiko desberdinak akordio batera heldu direlako eta goitik berako norabidean erabakitzen delako, izango da betik gora. Nik uste dut hori Matxaga edo Lizarraraziko ere goiek agortuta daude, eta gaur egun nik uste dut ahalduntze prozesu horretan erabakitzeko eskubidea lortzen bada egunen baten izango da herritarrek bultzatzen dutelako eta olatu bat sortzen delako eta hori familia politiko desberdinak ikusten direlako desbordatuta. Eta nik uste dut, klaro horretan ulertu behar dugu ditugu olako ekimenak. Bai? Bai, gure esku dago hori bilatzen du, azkenean herriaren eskutan jartzea gure etorkizuna, baina horretarako metatu behar ditugu indarrak. Azkenean jende asko egon diteke horren alde, baina gero kalean horren beste jende da ikusten. Eta nik uste hor, prozesu horretan gauza asko egin direla orain arte, horrendik egiteko daude, eta horietako bada galdeketak. Eta galdeketak garbi dago, momentu oso berezia dela. Katalunian ikusi izan galdeketak egin zirenean, gauza nola sustatu ziren eta nola ogun ziren aurrera. Ikusi izan gainera, jendeak gero bozka ematera goten denean, azerroako poza izan zuen. Zenba jende ikusi izan telebistan eta han zuzenen egon ginenoak nola ikusi genuen hainbat jende negarrez eta izugarrezko emozioz. Eta hori horretarako kontu ez da azken geltokia, geltokia asko egituko dira, baina jauzia handia izango da, eta dago galdeketak jende asko erakartzen dira momentu dela. Uste dut ametu duzula justo, ez da? Perfecto. Nahi duzunean, Laura? Oso ariketa interesgarria da, hain zuzen ere Aitorrek esan duen moduan, alderritatik kanpo dagoen ekimena delako, eta gure eskuk egin duena izan da hitza ematea herritarrei, ez? Hau da, aukera ematea mundu guztiari ariketa demokratiko bat egiteko. Orduan, honen virtualitatea da, edo virtutea da, hain zuzen ere, hemen herritarrek beraiek planteatzen dutela zer galdetu, planteatzen dutela zeinek hartu dezaken parte da edo zeinek, eta gara planteatzen dutela jakin nahi dutela ezaktoki zer nolako harremana izan estatuarekin, baina not bere esperientziatik, bere eskarmentutik, bere bizipinetatik. Eta gainera zeharo zabalik dagoela mundu guztiarentzat.
Ez dago gauza demokratikoagorik, hain zuzen ere, galdetzea baino, eta dira hemen planteatzen ari dena. Alde batera uzten da zein den subjektu politikoa, norbanikoa da, guztio gara. Alde batera uzten da zein den objektu politikoa, ez da independentzia edo federalismoa, ez da galdetzen dena, momentu bakoitzean eta herri bakoitzean galdetzen dena, eta batez ere alde batera uzten da alderdien artean egon izan diren ikamikak eta hori da honen daukan virtute handiena. Minutua amaitu egin da. Zerrik asko? Jokin, Bai, bueno, nik nire oso ikuspegi lokala emango dut, ezta? Azken baten, Orliz eta Plentziako beste batzuekin batera ari nahi zen lanean, eta alde baterik badaukagu gure esku dagoen filosofiaren asumitzen dugu filosofia hori, ezta? Eta emozio puntu hori badauka, ezta? Zelako etapak egin diran, eta zelan aurrera doan prozesua, eta zelan gero eta isla handiago daukan gizartean, eta komunikabideetan, mai inguruetan, izpide ere bihurtu da, hainbat programatan, eta hori askoren lana da, ezta? Zerrantzarik gabe, badago batzuk hasieratik bultza handia eman dutena, baina gero berriz ere hori posible egiten da aktibatze prozesu baten bitartez. Orduan, guk hemen egiten dugu lana, oinezkoen lana, jendea aktibatu, bilatu jendea parte hartzeko prozesu honetan, zer laurak esan duen moduan da, hori, jendeak beti gora, jendeak egiten duen lan bat, eta ilusio egiten duena, eta ere bat demokratikoa da, ezta? Guk ez dugu inongo politiko egite ordezkatu behar. Minutu amaitu dela. Gero, ekiko dugu denbora gehiago esateko. Elsa? Bai, demokrazia radikalean oinarrituta edo, defendatu behar dugun gauza bat da, gure eskuntako proiektua, txalotu behar duguna, baina ez dugu nahi bakarrik, nahi dugu arlo guztietan erabaki, orduan, ezin dugu eskubideen defentsa txikia egin. Ez dago lurralde eredua edo eraikuntza nazionala gizarte eredu batekin loturik ez daukana, eta eskubide sozialen babesa ezinbesteko baldintza da, eta hor sartu behar dugu bai, erabakitzeko eskubide horretan. Eskerrik asko guztioi, hasiko egingo gara eztabaida honekin. Nola ikusten dituzue planteatuko diren herri galdeketak Uribe Kostako hainbat herrietan? Batzuk ja sartu zarete horretan, baina ez dakit nola hasi nahi duen, Aitor edo Elsa, Jokin, Nola gauzatuko diren? Nola ikusten duzue, Alde batetik ikusten dugu erritmo desberdina daudela, ez da berdin herri txiki batean edo getxo edo eranden moduko leku baten, batzuk masa handiago mugitu behar dute, gehiago aktibatu behar dute, eta gure kasuan pentsata horrek hortxe gaude bitartean, kostatzen da jende aktibatzea, baina erabaki hartu genuen aprilaren 2 egingo genuela galdeketa gero atzeratu egin da, pixka bat Quintanok maiatzaren 7an herri asko batuko delako ariketa horretan, ezta? Eta nola gauzatuko den, ez dakit, pentsatzen dugu hemen lan egitea, baina apur bat zailagoa dela, agian beste Gipuzkoako goierri batean baino, lana desberdina da, ez da hain errez aktibatzen jendea, edo behar bat nahi baduzu, ez daukazu horako masa handia, ez da? Ze estrategiak erabiltzen ari zarete, hori aktibatzen jendea? Estrategiak ez dakit, ez gara profesionalak, ez dakit, zenak esaten digu, bilatu bat egin bideak jende aktibatzeko. Nola? Hasi agerraldiakin, hasi jaiekin, hasi kaleko lanarekin, eta mila estrategia bilatzen dira, eta hor etapa batzuk izan dira, nola izakatea, iase Oialen zera, Bilbokoa, eta hori guztia ere, horren guztia herri guztietan dauka bere isla, ez Plentzian eta Golezen bakarra. Hori ere erabiltzen da, jendea bultzatzeko, baina momentu honetan, hor gaude gure herrian bertan, eta guk geuk egin behar dugun bosketa edo galdeketa baten aurrean,
guk erabaki dugu galdera, prozesua amaitu da, galdera erabakita daukagu, eta hemendik aurrera, aurkezpena Ildoren 11an izango da, eta Sopelan, eta hortik aurrera ja, hasiko da galdeketa egunera eramango gaituen prozesu azkar bat eta oso importante. Lan asko eskainiko diguna eta aktibazioa areagotu egin beharko du. Hor, nik uste kasu horretan jendea batzutan izaten dola bildurrean momentu iristen dela. Zema jende etorriko da, zema jende etorriko, zer esango duten kanpokoek. Garbi dago hemen batzuk egongo direla begira, ager non aurkitu dezaketen utxunea gure ematen. Jendere zen behar zaio, lasai egon behar dugula. Azkenen prozesu bera eta galdeketa bera, bat du izborezko balioa. Hor, prozesu bera hortan, alde batetik militanti izan garenok, izan direnok, izborezko pozartuko dute azkenean bere helburutako gertatzen delako. Baina hori bakarrik, hemen jende asko oin arte mugitu ez denon bituko dugu horretan. Jende batzutan nahiz eta alde egon, ez dute parte hartu nahi izaten dute. Momentu honetan parte hartze hori izartean ere ez dago oso ondo ikusita dago, baina ez da jende guztien nahia edo zera. Egun horretan jende agertuko da. Eta gainera jenderi esan beharko zaio, kontu ez dela azkenean zenbat joten diren. Azkenen prozesu bera da. Eta ikarri behar dago gora, Katalunian ez dago zena. Hori ikusten dugu egin movimentu, zer movimentu dagoen Katalunia. Eta hori batu kritikatu dezakete, baina movimentu izugarri dago jendean artean. Nola hasi izan hori? Hori izan, haren ez den mar, aipatzen da beti, dago, han partida ez da iritsi hogeira, eguneko hogeira. Orokorki hori gintzen lehenengo olatu hortan, eguneko hogeira zen iritsi. Eta hori ziren beste olatu batu herri gehiagorekin, herri handiagorekin, eta partidez hori bera jontzan. Azkeneko olatuan, eguneko bederatzi eta piku lortu zen partidez, baina hortik sortu zen gero movimentu. Kontu ez da horren beste, zer gertatuko da, baizik eta gu martxan jartzea momentu hori, eta berez ongo da aurrera, eta berez etorreko da jendeare gure Nik, dekot pizkat beldurra, eta ikusten dut beldurrarekin, ikusten dut batzutan igual herrin bat bizkortu egin direla, eta ez da berdina dima edo etxarri edo egin diren galdeketak herri horietan edo hori kostara ekartzea. Ikusten dut igual herrin bat bizkortu egin dela, eta Katalunia ere galdeketa horiek ezin dira ulertu ez da estatutuarekin gertatu izan zana. Nola fusilatu zuten estatutoa, eta hor egon zen ezin egona, gero baita auzi ekonomikoa estatuarekin, eta estatuak eduki zuen jarrera galdeketa horiekiko. Hori izan zen, beraz, estatuak batzutan ez da nahi gabe, egiten duena da, Espainiako estatuak egiten duena da, bultzatu galdeketa horiek, edo beren jarrerarekin egiten dutena da, bultzatu, eta jendearen parte-hartzea aktibatu edo behintzat ezin egon bat hori sortu, eta kasu honetan Euskal Herrian nahiko izilik gaudu gertatzen ari den galdeketekin. Baina hori kostara etorretan ikusten dut, hemen soziologikoki badago gehiengo bat, edo behintzat bostei begiratzen badiotu, badago gehiengo bat erabakitzeko eskubideen alde, Plentzian edo Gorlizen begiratzen badituzu zen olako indar politikak dauden, eta esan daiteke, gehiengo oso handi bat dago erabakitzen alde. Beste gauza da, gero soziologikoki nolakoak diren herriak, eta ni batzutan kezkatzen nau eta olako mugimenduetan batzutan ez dugu lortzen apurtzea arroio identitarioarekin, hau da. Familia politiko batzuk ditugun, trasladatzen dugun iruditegiarekin ekimenak egiterako orduan. Eta nik uste dut, eta txalogarria egiten ari dela, baina batzutan kostatzen zaigu hori azalaraztea eta oso garrantzitsua da, jende asko igual iruditegi horrekin ez da sentitzen oso barneratuta. Ez dakit, eta da punteria bat, baina bertsolariak, trikitiz eta beti igual dauz familia politiko batzuekin lotutago. Eta hori ere eragiten duen ikuste dut, parte hartzerakoan, edo ez, baita jende asko erabaki nahi ez duen eta konforme dagoena ez da zertan inbolakatuko, porque eurak daude beren un suscitación de confort edo.
Hori horrela izan da eta ados nago zurekin, hala ere egia da, azkenen urteetan zeharo aldatu dela jendeak politikarekiko daukan harremana eta ikuspuntua. Hau da, aspaldidan egia jendea ez dago prez itxaroten gelditzeko, ia zer esaten duten egin behar dutela. Hau da, gero eta gehiago jendeak planteatu du politika serio egia dela politikarien eskuetan usteko, eta norberak ez badu parte hartzen politikariekin eta alderdeekin orokorrean oso urrunera ez dela heltzen, ikamikatan ibiltzen direla batzuk besteekin, ez? Eta bada ja sasoi bat, badira urte batzuk, jendeak erabaki duela norberaren kontua dela. Bere iritzia ematea, bere ezin egon adieraztea, bere kesa egitea, eta horrela sortu dira zuzen ere partido batzuk, lehen orain 3 urte existitzen ez zirenak eta gaur egun parlamentu guztietan daude. Orduan, hori kutsakorra da alde batetik planteatzea norberaren esku utzi behar direla zenbait erabaki garrantzitsu, eta ez bakarrik profesionalen esku, hori bat, eta gero kutsakorra ere bada ilusioa. Bada, egia da, hasieran haren izan mazen eta partaidetza txikia izan zela, baina ikusi behar dugu, orain arte egin diren galdeketetan, 29% joan dela boto ematera, eta horietatik 95% esan dute baietz. Hau da, zenbakiak oso potenteak dira azalpenetan ibiltzeko. Orain datoz, 111, eta bueno, ja getxo eta beste sartuta, Uribe Kosta sartuta, 110 gora herri izango dira galdekatuak, eta denetara 0.000 biztanleri egingo zaie galdera. Hau da, ari gara oso kopuru garrantzitsu eta mugitzen. Kontuan izan da, 3 milioi ere ez garela gu, ez? Orduan, nik bai ikusten dut, bizkat ilusio hori kutsatu egiten dela, eta besteek egin badute guk segatik ez, eta besteek ahotsa hartu badute guk segatik gelituko gara izilik, eta hori bizkat batetik bestera trasladatu egiten dira. Gehitu nahiko nuke, handicap edo arazo bat daukagula, ze gure gizartea ez dago ohituta parte hartzen, ez dago ohituta erabakiak hartzen, eta hor arazo bat daukagu, eta jendea hitza hartzeko edo erabakitzeko nahia izateko, zer urte asko izan dira esan digutela ezin genuela parte hartu, edo zuzenean ezin genuela egin. Lehenengo eta ben, pedagogia egin behar dela, hau da, landu behar dela, zelan gure eskubidea dela eta aurrera egin behar dugula. Eta gero, behar dugu informazio asko jasotzea edo emotea, denok jakiteko ze galdera zehatza nahi dugun, eta galdera hori motibatzailea bai izateko. Batzuetan ez da berdina gauza bat galdetzea edo beste bat galdetzea. Pentsatu dut, galderaren hori bai izan daitekeela oso motibatzailea zein den galdera. Eta gero, pixka bat hori aurpegiak edo zabarkatu, hori indar politikoekin lotzen zela edo, batzutan bai aurpegiak zeintzuk diren edo ez, kontutan izan behar dugu, aurpegi batzuk asko esan nahi dute alderdi baten edo beste baten, edo pertsona batzuei edo pertsona batzuen. Katalunia hori elkatu duzue familia batzuztako. Katalunia azkenen movimentu horretik sortu zen. Azkenen jende agertzale multikan hasiera. Gero hile da, Katalunian gertatu ziren gauzak hemen dira gertatu, eta horre arlo ekonomikoak edo mobilidetik zigortu duten horregatik jende asko beste mundu batzuetatik etorri zaila. Eta guri hori gehiago botatzen nahi zaigu, baina egia da, beste alde batetik, gure herrian, horren alde dauden alderdi politikoa duten ordezkaritza Katalunia handiagoa dela. Nola edoela konpentsatzen dugu. Egia da, hori ere, gure familia horien gana urridu behar dugula, eta beste familia horien gana arazo ere izaten da, nahiko defensiboa jartzen da, oso zaila
gertatzen ari da, nik herri guztietan errekerela saiatzen, jende horren inguratzen, eta kuriosua da, gure esperientziaren arabera, errazago da, honen dela gutxi, honea etorri den personekin hitz egitea eta erakartzea, hemengoak direnak baino mentalidades o ideologiaz beste toki batzutan daudenak ekartzea baino. Bai, barre egiten dut, ze noizbait entzun dudan olako esaldi bat, eta herri honetan politiko asko dago, ezta? Esaten dela, esan ez hori, jendea, batzutan, edo herriko pertsonak direnak, batzutan bestearekin jakinda, beste alderdi baten arena, hori atzera egiten dute, eta igual kanpokoa izan da besteko zuelako ulertzen zer esan nahi dut, horrezeratik egin dut behar, ze bertokoa izan da batzutan atzera botatzen zaitu jakinda norden bestea. Ez badakizu, ez hartazu jungo eraso. Horrezeratik horrezeratik. Nik uste dut, aldi dago azkenan mugituko garen, mugituko direnak, izango gara berez zerbait erabaki nahi dugun, normalean holan izaten da. Eta, orain arte oso daudenak ez daukate premia hori, edo zute sentitzen premia hori, orduan da oso gatza batzutan olako mugimenduetan integratzea, hori egia da. Bestalde, nik uste dut baita gure eskuren atzean eta herri galdeketen atzean dago baita beldura asko. Gure eskuren nire ustez deko kriston potentzialitatea, eta izan dezak kriston potentzialitatea, baina dago beldura asko, zen nik uste dut baita, eta hori gertatzen da familia politikoetan, azkenan erabakitzeko eskubidea zuk herri bati esaten diren emoten diozunean hitza eta erabakitzen duenean, gero baita, etorkizunean, nork esango dio herri horri, ez duela erabakiko Europar Batasunari buruz, errausteriari buruz, hainbat gauzei buruz. Nork esango dio herri honi ez duela erabakiko horretaz. Nori izango da, eta nire ustez, eta ni sentitzen dudan moduan, eta ez dakit, proiektu eraldatzaile bat, eta dena erakoa gauzatu nahi dugunon iritziz, da estrategikoa gure esku bezalako ekimenak dinote, eta horrekin ez dute esan nahi instrumentalizatu nahi duguna, baina nire ustez da oso aberatsa hori eta mugimendu hori benetan gauzatzen bada eta lortzen badu potentzialitasun osoa, pero lortu izango dio etorkizunen herri honi beste gai batzuei buruz ezin izango dugula erabaki. Badakit horretan ezberdin ez pentsatzen dugula. Egia da gaur eta hori gaur esan du politika ikusteko modura aldatzen ari gara, eta egia da gero eta gehiago eskatzen dugula parte egiteza. Baina hor, aipatzen denean erabakiteko eskubide estatus politikori buruz, eta beste gauza batzuek badaudela erabakitzeko, egia da. Baina nik uste izaera ezberdinetako direla. Hemen errostegia eman dezagun. Errostegiari buruz, nik uste Euskal Herrian badagoela erabakitzeko eskubidea. Beste gauza da, zen mailatan jartzen da erabakia. Batzuk, ari gara, ari dira, entzun bezala eskatzen, hori herriaren eskutan gehiago jarri behar dela, eta ez agintarien eskutan. Erabakitzeko eskubidea, eta zuk zer nahi dugun, ezke gure agintarien ez dute eskubide hori. Beste maila bateko eskubide bat ez ari izketan ez da. Eta gero egia da beste hor dagoela, eta etorkizuneko politikan, herriaren parte hartzeak eta bultzatu behar direla, eta hori da. Eta baina nik uste dut, batzutan esaten dugula gauza bera izango baliatu ez dela, eta ez, hemen guk erabaki dezakegu hori instituzioetan erabaki dezakegu erregiz bateko izango dan, eta erabaki dezakegu, baina ez dezakegu esaten datorren izan nahi dugula, edo Estado Federal nahi dugula, edo independentzia nahi dugula, ez guk, ez herrik eta ez agintariak. Igual zara, lehenko diskurtsoa izan eteke zuzen ere, nahiz eta ados egon gaitezken, erabakitzeko eskubidea behin indarrean jarrita, ez dago mugarik zeren gainean erabaki daiteke. Asko pentsatzen dugu, edo zertaz erabakitzeko eskubidea dugula, baina igual konbenigarria da eramatea eremu orokorrago batera eta planteatzea eskubide politiko oinarrizko eta funtsezkoa da. Kasuan kasukoa planteatuko da objetua, zer galdetzen den eta zeren gainean erabakiko den. Eta kasuan kasukoa izango da ere planteatzea kolektiboa. Baina, prinsipioz, orain planteatzen ari dena da oinarrizkoa. Eta da,
norbanako moduan, eta sartu gabe kolektiboan, ze kolektiboan sartzen bagara, hasierako geuk erabakitzen, ia nortzu garen gu, ia 3 garen, 4, 7 edo zenbat garen, hori oso arriskutsu izan daiteke, hori oztopo izan daiteke zuzen ere historikoki planteatzen zenean autodeterminazio eskubidea, lehenengo arazoa zen hain zuzen ere planteatzea eta gu nor gara, gu horretan nortzu sartzen garen. Orduan, erabakitzeko eskubidea daukan balorea hain zuzen ere hori da, saihestu ekidin egiten duela planteamendu hori, zera subjektuarena, eta planteatzen du norbanakoa dela jaun eta jabe planteatzeko baduela eskubidea gauza zenbetsu gainean iritzia emateko, ez? Orduan, nik uste dut konbenigarria dela ateratzea elementu mugatzaile horietatik eta eramatea orokortasunera. Erabakitzea da eskubide demokratiko oinarrizko bat. Eta orduan, herritarrek gure iritzia eman behar dugu. Eta momentu honetan, gure eskut plantatzen digu iritzia emateko galdera baten inguruan. Ondo, aurrerago plantatu daiteke beste galdera batzuen inguruan. Batzuek ez dute nahi izan eta beste batzuek bai. Elsak aipatzen zuen gai sozialen inguruan, noski, eta gehiago ere bai. Eta gai militarren inguruan, eta badaude, hori Europarekiko harremana, OTANekiko harremana, 1000 galdera posible daude. Eta gai sozialak horren gainean ere erabaki nahi dugu, zer gertatzen den pensioekin, zer gertatzen den erregierekin, baina ez genuke orain nahaztu behar hori, ez zuzen ere, momentu honetan gure esku plantatzen dugulako egin dezagun galdera horren gainean. Bai, nik esaten nuen gehiago, gai soziali buruz galdetu behar dugu, baina bermatu behar ditugu. Galdera horren barruan edo, guk esaten duguna da, galdetu behar dugu, baina galderan bermatu behar da eskubide sozialak egon behar dira. Hau da. Honen dekan abantzaia da galdera plantatzen dutela herritarrek. Beraz, herritarrek halako formulazio egin ezkero, ondo, horrengoz, nik ikusi ditudan galderatan, askoz ere aurre galdera da hori baina, hau da, zen olako harremana izango dugun, baina batak ez du besteak entzen. Nik esango nuke, nahaztea litzatekela orain multigaldera bat egin nahi izatea eta diluitzea orain planteatzen ari dena. Ez dut esaten hori galdetu berez denik, baina, beste gure esku sozial bat sortu daiteke planteatzeko egin dezagun orain galdera hau, fenomeno, nahi beste galdera egin behar dira, baina momentu honetan bai gainean daukaguna da gure esku planteatzen diguna. Nik ez duen esaten gai soziali buruz edo ez galdetzea, nik usten duena izan daitekela beldur bat, egon daiteke beldur bat, kebein kutxe irekita beste galdera batzuk sorta daitezke horregatik dinot, ni bakit orain momentu horretan honetaz erabaki behar dela eta hori da batzen duen jendeko kopuru handi bat eta oso dinamika polita, baina hori beldur hori batzutan somatzen dut sektore batzuetan, porque nahiz eta bai norbanakoak izan gure eskuren subjetuak ezin dugu ahaztu gero jendea joango dela erabakitzera galdera baten inguruan eta nahiz eta norbanakoak izan hemen Euskal Herrian oraindik nahiz eta pausu garrantzitsuak egin diren familia politikoena oso erretuta dago. Eta herri guztietan, eta herri txikietan, nik uste dut oso erretuta dago. Orduan batzuetan beldur horiek nik somatzen ditut eta beldur bat gainditu behar duguna, ze bestela ezin izango dugu gauzat. Eta beldur hori gainditu behar dute batez ere familia politikoak. Gainditu behar dute bestela potentzialtasun osoa ez dugu lortuko ekimen honek duen potentzialtasun osoa. Nire ustez gure esku dago betetzen duen zulo bat edo egiten duen ekarpen handi bada identitateen inguruan egiten duen planteamendu, ezta? Nik uste dut, luzaron bizizan garela beti identitatearen bueltan, ezta? Zein dago identitatea, beste identitate desberdinak eta borroka beti zen da nirea da, ez? Gu euskalduna gara, gu espainola da, ez da, zer da, pizkada bestearekin eztabaida horretan, ez? Eta ez, baina espainola, euskalduna eta espainola, euskalduna bakarrik, eta beti pizkat eztabaida da zela. Eta orduan horrek ekartzen duen freskotasuna da nire ustez, bakoitzak bako bere identitate gauza propioa, ez?
beste gauza bat etorkizun politikoa. Etorkizun politiko hori erabaki behar da demokratikoki gure identitateen artean, eta identitatea eta zurea desberdin izan daiteke, ezta? Baina bai ados jarri beharko dugu, batean biziko bagara bintzat, gure etorkizun politikoa eta gure herria denon artean egin behar dugula. Eta ezin dugula hemen inposatu edo nahi izan identitate berdintasun bat guztientzat. Nazionalitatea ere desberdin esazten dira gure herri politiko horretan, gure estatu, gure estatus politiko fiktizio horretan, denon artean erabaki behar dugula. Horregatik pensatzen dugu, alde horretatik aktibatzea dela oso urrats positiboa eta integratzailea guztientzat. Eta hori, agian pizkat nik azpimarratuko dukena mugimendu horretan. Eta lasai asko, dago dakioke edon hori, berdin da ze mugimendu, ze alderdi, ze ideologia, ze identitatea, uste dute kartak oso garbi jartzen dira maitaina. Eta agian horregatik datorre bere, agian nahiako arrakasta, Beste gauza gara, ados egotea eta preste egotea lan egiteko aktibo batean, eta implikatu dago mugimenduan, baina Iaki dinoen azkenean jende asko dago ados, baina ez dira asko mugitzen, agian hori falta pizka bat uderri hauetan, baina pensatzen dugu hau dela azkenean den gauza bat, oraindik eta hasi gira. Nik uste dut urte hau oso garrantzitsua izango dela. Orain udaberrian dator ikaragarri eskolatua Gipuzkoaldean, eta gero etorriko da Unibe Kostakoa, eta hori izango azkena, zeren Unibe Kostako parte bat, getxo, azarroan etorriko da, eta bien bitartean beste asko, eta 600.000 persona lanean, eta herri guztietan, herri bakoitzan horren dakarren azpiko lanarekin, lan fresko horrekin, uste dut bultza hori izango da. Lehen komentatu dira datuak eta nire datuena ez dioten beste garrantzia emoten zenbat jende parte hartzen duen, egia da garrantzitsua dela lako ekimenetan, zenbat eta jende gehiago parte hartu hobe dela, ulertu behar da prozesu baten moduan, esan duzun moduan, prozesu bat epe luzekoa, eta ez da hain garrantzitsua zenbat jende parte hartzen duen, baizik eta prozesua hori argi dago. Baina hor ditugu erronka handiak oraindik, porque nik uste dut eta niri nabaritzen dela Uribe Kostan, erabakitzeko eskubidearen erronka oraindik ez dagoela jendearen agendan. Ez dago jendearen agendan, eta hori da nik batzutan nik daukadan beldurretariko bat. Igual partartzen du eguneko 30, baina gerta daiteke herri horretan agendan egotea erabakitzeko eskubidea. Nor jartzen du gure agendan, nor jartzen du agendan gure osa. Prentsak eta komunikabideak, eta hori ez dago gure esku. Hor dago erronka bat. Azken baten lortu behar duzu, irabazi behar duzu agendan egotea, agenda publikoan. Dago nire agenda personalean, zure agenda personalean, nire agenda personalean, baina agendan egotea hori irabazi behar da. Eta bultzada gudia behar da, azkenean, kirolari batek agendan egoteko lan gutxiago egin behar du, baina herri mugimendu batek agendan egoteko lan handia. Eta alanda guztiz ere, nik uste dut azken urtean, telebistan, Euskal Telebistan eta asko dagoela agendan gure esku dago, izkidean, burutan, apoka irabazten ari dira. Baina ez da, ez dago mugitzen, baina oso zaila da. Azkenean edo zer jardiketa egiten dira, edo hauteskunde egiten dira, zenbat diru gastatzen da, oso egin bazen jartzago. Zenbat informazio ematen da, periodikoetan, telebiztetan, erratietan, zenbat diru gastatzen duten aldarri politikoek. Eta gero, haiera, erabakitzen dena, loteria da, eta egiten da. Gugari gara, diruri gabe, biduri gabe, ezan berri bat bultzatzen, azkenean egingo duguna, eta loteria, da gutxiketara prozesu horretan aurrera ateratzeko. Ordu nik uste torre, ototu nartu behar dugula, hori dela, eta horregatik nik esaten dut, nik ere datuk ez dire beharrezkoak, importantiak. Gerren azera da, datu batzuekin, batzuk,
gure kontra. Etorriko direla, jakin behar, esan behar dugu jendeari entzildurtzeko. Gure datu dela onak izango, baina beste toki batzotan olako datu kaskarretatik hasita, gero movimentu oso indartsu sortzen dara. Eta jendeari zen behar zaio, giza eskubide kolektibo bati buruz ari garela. Nazioartean onartutako giza eskubide kolektibo bati buruz. Onun onartzen den erabakitzeko eskubidea, determinazio eskubidea, hor dago. Estatu espainolak berak ere, 1996an, berretsi zuen ONUn onartu ziren bi nazioarteko itun. Bat eskubide politiko eta zibilik plantatzen zituen, eta bestea eskubide sozial. Lehenengo artikuluan, lehenengo apartatuan, lehenengo artikuluan, ze esaten du? Herri guztiek duen bere autodeterminazio eskubidea. Lehenengo apartatuan, lehenengo artikuluan. Eta handik horre hartzen die, politikoan, politikan parte hartzeko. Beste kultura eta eziketa eta izateko eskubidea zen. Itun horietan oso eskubide importante geratzen dire. Eta eskubide kolektibo, bakarra, eta lehenengo apartatuan, lehenengo artikuluan, erabakitzeko eskubidea. Orduan, jendera izan behar zaio, hori gure dagokigula. Eta esan behar zaio, katalanak, ez oso legez ari diren, baina legez ari ez dana lehenengo gobernu bat da. Tik berak, sinatu baldin bado nazioarteko itun bat, hori beretako eta estatuerako hori legea da. Egongo da konstituzioa ez da egongo. Zu sinatu baldin baduzu, hori bete behar duzu. Orduan, zeinik edon betetzen, zeinek ukatzen die biei erabakitzeko eskubide hori, estatu bat. Zein ari da lehenengoa legalidadeaz betetzen? Madrideko gobernoa. Nik ikusten dugu moduan prozesua da importantea, esaten duzun moduan, eta ez horren beste emaitzak. Prozesua importantea da lehenengo eta behin jendeari interpelazio bat egiten zaiolako. Hau da, egun horretan urnara joan ala ez joan, jendeak badaki interpelatu izan dela, galdera bat luzatu zen dela, eta aukera aukirunera erantzuteko. Beste alde batetik, ari da giro bat sortzen gure eskubidea horren gainean iritzia ematea. Eta egiten ari dena da baldintza subjektiboa sortzen. Zer gero gertatzen da, baldintza objektiboa gertatu zenean, ez badago atzetik aktibazio subjektibo bat, orduan, gerta daiteke, zera, ibarratze planarekin gertatu zena. Hau da, baietzen lan izan baliote. Edo prozesatzeko aukera izan balu. Hau da, objektiboki zegoela bide juridiko bat, bide parlamentario bat, baina subjektiboki ez zegoen atzean indar kolektibo bat hori babesteko. Eta gertatu zen, Madridetik bueltatu eta kajoera joan zen. Ez alderdiek eta ez herritarrek, ez genuen izan adorerik horri usteko. Orduan, zer egiten ari da orain? Egiten ari dena da, subjektibitateak piztu, kontzientziatu, giro bat sortu, eta hori ezinbestekoa da, zer naiz eta demagun Europa planteatu, dekretuz, autodeterminazio eskubidea daukazue, eta eukiko bagenitu ere baldintza objektibo horiek aurrera egiteko, subjektiboki ez badago kolektibo bat hori babestu egiten duena, atzean bultzatzen duena, utzaren horrengo da, alperrik. Orduan, gure eskuren balioa hain zuzen ere hori da. Interpelazioa, subjektibitateak piztea, giroa sortzea, eta kontzientziatzea eskubide politiko oinarrizko gara. Demokraziaren oinarria. Zergatik, gero beharko ditugu, lastoa ziku dugunean beharko da txispa, eta beharko da, Katalunian gertatu da, txispa izan da, agrabio politikoa, izan da, ekonomikoki ez dut larri egon direla, izan da ez dakatela baliabiderik, bai osasuna eta bai hezkuntza penagarria zen zeukaten egoera ekonomikoa, eta momentu batean sentitu ziren insultatuta, ninguneatuta, eta ez dut, honela ez dago segitzerik. Eta dut digaia puntu batera, atzera biderik ez dakana. Ez dago atzera biderik. Edo zer egin daia
estatuak, bai estatutu bat eman edo kontzertu ekonomikoa edo alakoa, ez zaie nahiko. Edo dira puntu horretara. Gure kasuan, arazo larriak izan ditugu, batetik, lubaki politikoak izan ditugu 50 urtean, eta hori oso zaila da gainditzea, gero neke psikologiko ikaragarria dago herri honetan, kostatzen zaigu berriro ateratzea, nekatuta gaude psikologikoki, politikarloan, eta gero ez daugula agrabio ekonomiko hori, ekonomikoki hobeto gaudelako, estatutu ezera, kontzertuari esker. Orduan oso diferentea dagoela, baina guk bai piztu behar dugu lastoa, ziku, kendu, prestatu eremu hori, eta hemen badago sentimentu autonomo hori, badago nahi hori sekularra, mendetakoa, Katalunian egon ez dena eta hemen bai egon dena esatearena obeditu egiten dut, baina ez dut betetzen agintzen didatena. Sentimentu hori mendetan etoki izan dugu hemen. Hau da, agintzen didazuna, obeditu egiten dut, baina ez dut betetzen. Hori egon badago. Baina momentu psikologiko eta politiko ahulean harrapatzen gaitu ere guztiak. Zein da gure eskure lana, hain zuzen ere baldintza subjektibo horiek sortu, objektiboki aukera dugunean, konbentzitu nago txispa, baina ez dara falta. Nik uste dut hor ere beldur batzuk daudela, azkenean zuk esan duzu azkenean bidea eramango gaitu momentu baten estatuarekiko nik uste dut, eta gaur egun indako relazioa Holandago estatuan ez da posible estatuarekin ezer erabakitzea eta Espainiako estatuarekin adostasun puntu batera heltzera erabakitzeko eskubideen kontuarekin. Orduan hor helduko da momentu bat, hau segun zen nolako bidea dekonen arabera, baina helduko da puntu bat, non talka bat egongo da eta hemen familia politikoek erabaki batko dute. Noren mesedetan jarri, edo zein izango den, edo batzuk defenditzen dute, indar politiko batzuk defenditzen dute estatuarekin beste marko bat adostarena, ikusi behar da horrek zibilbideakon, edo horrek izan daiteke baita modu bat behin estatuaren ezetza topatuta edo estatuaren mugak topatuta gero bestea elikatzeko, edo beste batzuk baita esaten dute, ez dagoela adostasun puntu bat heltzerik horiegaz, guazen gure bide propio egitera, eta helduko puntu bat desobedientzia edo ditu nahi dugun moduan edo herri honen zilegitasuna jarriko dela mahai gainean. Eta hor baita hor beldurrak daude, nik uste dut. Eta horrek ere ez du usten batzutan gure eskuren potentzialtasun osoa gauzatzen. Eta gero beste kontu bat, nik uste dut oso garrantzitsua dela, baina da oso garrantzitsua, lehen esan dut herri aktibatzea eta agendarena, nik uste dut oso garrantzitsua dela aktibatzea eta agendarena komentatzen dugunean. Nik ez uste dut gure eskuk egiten du bere lana, eta galdeketa bat izartzea, eta gure eskuri ez dagokio batzutan. Eta ez dugu gutxi behar sama guztia gure eskuren kasuan. Baita sama norbanako dekogu, kolektibo dekogu, orduan gure eskuk plantatuko du ebi galdeketa bat, gai baten inguruan. Eta nik uste dut hor, familia politikoek edo eragile sozialak edo erakoa, independentzien kontrakoa daudenak, proiektu konfederal bat nahi dutenak, egin behar dutena da, sinistu herri galdeketa horiek benetakoak direla, eta kanpaina egin euren proiektu politikoa defenditzen. Eta hori da modu bat ere, da modu bat aktibatzeko. Ez nazartzen gure eskuk egiten duen lanarekin, gure eskuk egiten du bere lana, eta jartzen digu galdera bat mahai gainean. Guazen eztabaidatzera eta familia politikoak guazen aktibatzera gure oinarriak, eztabaida izatea proiektu politikoen inguruan. Igual aurreratzen ari gara pilo bat eta hori izango da bidearen amaieran eta bidea tentsionatzen denean gehiago, horretara helduko gara, Katalunian gertu duen moduan, gaur egun eztabaidatzen da ez bakarrik erabakitze duzue, baita proiektu politikoa. Familia politikoa aktibatzea ere, bada pizkat gurrean, gure eskolakoan, ez dakizunez, mozioak orkestu dira, bai Plentzian eta bai Borlizen, bai udaletxetan, eta bietan onartu da gure eskolako mozioa, adierazpena, eta jarraitzen oso harreman ona dugu, talde guztiekin, eta bai mozioa bai gurenago, eta bai mozioa egin zenean, orkestu zenean, mozioak, eta aurrerantzen ere, orkestu da publitzen direneaz, zelantari gabe, jarraituko dugu kontaktua neurrekin, eta gure asmoa da, nolabait gure ordezkari politikoek bultza bezatera jendea
galdeketa hau aintzat hartzera eta parte hartzera, ez? Eta, izango litzateke beste aktibatzeko beste modu bat, baina ja, zuzenean, alderdi politiko, ordezkari politikoekin politikoa gaintzat hartuta. Aipatzen ez egia da, hor partidu politiko daude, ideologiaz berriki daude, estrategiaz berriki daude, eta horrek godera. Gure esku dago ikusten ari dala ideologiaz berriketako jendea biltzen eta hor pausok ematen, guk gauza izango bagina. Gure esku dago gauza izango baliz, azkenean oin gertatzen ari den bezala. Azkenean gaur egun legebiltzarran dauden gehiengo handia dago erabakitzeko eskubidea. Gaur egun hor sortu den batzorde horretan, badirudi, planteatuko dela erabakitzeko eskubidea. Nik uste dut hori lortzen baldin bada. Alderdi politikoek hor bentsatu alde daudenak, benetan planteatzen, jarretzen dute planteatzen eskubide dutela. Nahiz eta gero torreko diren diferentzia seguru. Eta diferentziak ez ditxarrak, diferentziak onak izan dituzke, diferentik izan behar gara, diferentik izango ez bagine lanak molde bateko izango gineteke eta ez gineteke inora joango. Orduan kontua ez da gero ze gertatuko da nahize bildur, ez? Haze aukera izango dugu. Azkenean, piztu dugulako, erabakitzeko eskubideen aldeko movimentuari, eta hortxe utziko dugu alderdi politikoen artean beraiek judiatu dezaten. Eta beraiek jakingo dute guk benetan indarra hartzen berdin badugu, gizarte honek zer nahi duen. Eta alderdi politikoek eta ezberdin pensatu, akordio batera iritsi beharko dira, azken gizarteari nahi duena emateko bestela gizarte jarriko da bere kontra. Ez que niretzako guztiz kontrakoa da, niretzako galdeketa hori bakarrik da hasiera. Hau da, etortzen den momentuan ez da kasualitatea. Ireki izan nolako denboraldi bat, eztabaidak oso normalak ziren, kinfen eta olako gauzekin, mugimenduekin zabaldu zen erabakitzeko eskubide hori, edo mahai gainean edo agendan ipini izan hori posiblea zela, aukera zegoela, hainbat urtetan esan digute ezetz ezin dugula erabaki, ezin dugula parte hartu beraien eskuetan usteko eta beraiek erabakiko dutela. Eta han egon zen patada bat eta dana buruz bera bihurtu zen, da hasi zen, etorri zen hori mugimendua eta nire ustez hau bai dator horrekin lotuta, gizartea pentsatu zuen, baietz, sinistu zuen, erabakitzeko eskubidea argia eta garbia zen gurea. Eta orduan, baina orain behar dugu hori mugimendua aurrera eramateko heziketa bat behar dugu. Hau da, jakin behar dugu, ikasi behar dugu, zelan parte hartu. Eta nire ustez, galdera ez da helmuga. Galdera, irteera baino ez da. Hau da, gero ezin diogu esan gure politikariei hau da zuena eta zuek egin nahi duzuena. Nik ez dut hori uste. Pentsatzen dut, pertsona mugimenduak jendea egon behar dela, 375 egun urtean zer, horren atzean eta horrekin lanean. Osea, ezin dugu esan, alderdiak egon behar direla sartuta? Noski baietz. Baina ez dakit nik interesgarriagoa da pertsonak egotea alderdiak baino. Baina, gauza horiek azkenean alderdik erabakiko dute. Eta legebiltzarrek erabakiko. Baina nire ustez ez dute. Eta hori da, hori esku dagoen dauken gutxea, etorkizunerako begirada edo iritzi hori da. Beste gauza bada, gizartea aktibatu jarretu behar duela, horre prozesu horretan laguntzeko, zirikatzeko, eta gauza guztiak da, hori da. Iritzia emoteko eta gure herritarron prozesua da eta herritarron egon behar gara bukaera arte, baina ez galdeketa arte, baizik eta lortu arte. Gurea izatea, benetan erabakitzeko eskubidea gurea izan arte.
Hor beldur asko sortzen dira. Azkenean zuk esan duzuna, helduko da momentu bat interpelazioa egongo dela hor Eusko Jaurlaritzan, ez dakit nor egongo den, legebiltzarrean. Eta hori da nahiko deserosoa izan daiteke nahiko deserosoa. Azkenean hori dotatu uste Masi, Mas esan, Mas igual erabakitzu zuen alde bat zegoen, baina esan independentista. Baina Mas ikusi izan behar eta olakoak harrapatu zuen, eta erabaki zuen. Edo honekin noa, edo nire etorkizun politikoa ikutara da, azkenean, eta hola izan zen. Eta erabaki zuen olako hartzea. Eta olako horrik jende asko beldur dio. Eta nik uste dut berdina gertatu altzaio Podemosi zentzu baten, helduko da momentu bat, esatea bai, erabakitzen eskubera lehenago, baina kontu zibili behar naz horre. Olatua heltzen bada eta gainera ikusten bada ezin dela gauzatu estatuarekin, hemen erabakitzen bada, hor gelditzen zara... Guk eztabaida izan beharko dugu, guk ez duguna ez gaude ados, eta hori leku guztietan esaten dugu, unilaterala izatearekin. Hori bai ez gaude ados, bai, arazoak sortzen badira, egin beharko dugu eta eztabaidatu beharko dugu, eta, berriro, baina momentuz, guk nahi duguna da, hori, bien arteko akordio bat izatea. Hori katalanek esan dute, Oindik esan dute katalanek, prest daudela eseritzeko Madridekin hitzartzeko. Bilateralidea nik uste hori da puntua da, ze hori isten baldin bada. Azkenean hortik ezindek baldin baiteke aurrera jun. Zer egin? Laurak esan duena pizka bat, jendea dau, nekatute dau, ematen du hori, ez da kostatzen zaiola... Baina Katalunian ez dago... Ez, Katalunian ez, hemen. Ez, baina, zera, etorreta inak izaten ari dira, ez? Bilateralitatea mundu guztian nahi du, hori da ideala. Bikote batean ere, arazoak daudenean, eduzu elkarren arteko akordioetara heltzea, zer gertatzen da batek ez duenean nahi akordiorik. Azkenean besteak hartu behar dira bakia. Ez dago besterik, hau da, askotan dibortzioa ez da adostua, da batek ez zuen duelako gehiago aguantatu. Eukidoen konfliktuarekin, jendeak berriro nahi du beste konflikto batean sartu? Nik uste dut, orain, egoera ona da, eta lotzen duen, zuk esan dako, hori, jendeak zegoela... Ez baina, Adi, ez dakite igual txartu da adierazi duen nire burua. Nik esan nahi dudana da, Kataluniako eta hemengo prozesuak diferenteak direla, hain zuzen ere, politikoki eta soziologikoki ibilbide diferentea eraman dugulako. Orduan, guztion bat gatoz, beti dala hobea, adostasunaren gainean oinarritzea erabaki guztiak. Eta bi aldeen artean. Baina zer gertatzen da, alde batek nahi ez duenean, ez eta ez, inolaz ere, nahi ez duenean, ez da izarretzea mailan, ez? Orduan, hori ikusten ari gara Katalunia. Nik galdera bota dut, nire galdera izan da, gogoak daude orain Euskal Herrian olako konflikto baten sartzea, ze hori azkenean, konflikto bat da. Ez dakite galdera botatzen dut. Ez, a ber, konfliktua esaten ari zara estatuarekin edo Euskaldunen artean? Estatuarekin. Nahi konfliktorik inork ez du nahi konfliktorik. Baina ez duzu nahi egon bikote batek apurtu nahi badu, ez duzu nahi konfliktorik, baina ez duzu nahi mantendu bizitza hori. Ordan zer egiten duzu, irentzi, jasan, amore eman, edo eten. Eta batek ez badu nahi eta besteak bai, azkenean eten egiten da. Horregatik, jendeak egin behar du, zer nahi du, zer koste duen horrek, eta zer bat kostatuko zaigu, hori konfliktoa. Konfliktoa dago. Bati ezetza ematen zaio momentutik, edo ukatu egiten zaionetik eskubide bat, konfliktoa dago. Esatea horren bakea dagoela eta ez dagoela arazorik ez da egia. Hemen jende asko dago,
hain zuzen ere planteatzen ari dena eskubide hori indarrean jarri nahi duela. Beraz, konflikto badago. Bale, baina gogoak daude... Elsa, nik uste garri dagoela hor ere, zerbait egin behar duela, benetan gizarteak kontzientziatu dadin guk hemen esaten ditugun gauzataz. Eskubide badala, eskubide hori tokatzen zaiola Euskal Herriari, onartua izan behar dela, eta seguraski, batzu pentsatzen dago, ez du, eskubide hori izango baren du, onartuko bali gute, gure ongizatea onditu ingo da, hobeto biziko ginetekela, eta harremanak Espainekin ere hobiak izango ginetekela. Hori konbentzitu behar dugu. Eta, igual ez dugu konbentzitzen izartea, baina, klaro, konfliktu dalako ezin diteke hori planteatu. Konfliktu hori dagoelako. Hemen, historian zehar, gizarte mugitu izan ezpalera, ez dugu horretarako ginetek. Ez dut hori izan nahi. Ez, baina kontu sobre konfliktorekin, konflikto, eta gainera konflikto zein jartzen du. Ez dago jartzen, hori ere neurtu behar da. Egun ematen gizarte honek ez dut ematen badua ez. Nik ez dut esan konfliktuarekin enfrentatu behar ez dugunik. Nik ez dut esan konfliktuarekin enfrentatu behar ez dugunik. Baizik eta esan dut jendeak nahi badu konflikto hori izan. Galdera botan dut. Nik uste dut edolako ekimen bat existitzen den momentutik eta ekimen bat gainera mobilizatzen duela jende kopuru nahikoa hori da gatazka baten adierazgarri. Eta gero hori ja berez. Eta gero gaur egun nik uste dut gatazkaren terminoak berdefinitu egin dira. Gatazka badago, baina terminoak berdefinitu egin dira. Eta gero ja beste kontu bat eta ze kosteak ikiko duen edo ez, hori nik uste dut hori dagokiela alderdi politikoi eta gainera Uriel Kostan ikusten dut aukera superpolit bat dagoela esateko behitzu. Hemen Uriel Kostan batez ere Euskal Herria Jeltzalea EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek daukate, bintzate esango dugu, nik ez naso sartuko, baina, gor Lemoiz, Plentzian, Barritkan eta hor dizenta sopelan daukate indar korrelazio nahiko potentea. Alderdi politiko horiek egin beharko zutena da, sinistu kanpainan daudela. Galdeketa heldu horretik sinistu behar dute kanpainan daudela eta hor eztabaidatu koste politikoetak. Podemos igual definitzen du eredu federalista, EH Bildu independentzia eta EAJ erabakiko du zer akordioa dena erakoa. Baina hori izango zen eztabaida interesgarria sortatzea eta sinistea eta horrek nik uste dut egingo ziola mesedea gure esku plantatzen duen dinamikari. Eta hori izan daiteke pizgarri bat. Eta ez bakarrik alderdi politikoak, sortu daitezke eragileak, dena erakoa. Batzutan familia politikoen terminutan entziten dugu, baina hori oso mugatua da eta gure eskuka gainera adierazi duguna da kontrakoa egin behar duguna. Eta hori, nik uste dut alderdi politiko sinistu behar dutena eta hori batzutan ere ez duena sumatzen daudela gogorik horretarako. Guazen sinistera galdeketa hau. Baina alderdi politikoak estrategia ezberdinak dituzte, elkarri begira daude eta hori adik ikusten gure sektorearen barruan. Danetakoak gaude, baina batzutan ikusten duzu familia guztietako beste batzuk ez daudela. Horrekin jokatu behar dugu, azken horregatik gizarte mugimendu bat, eta horregatik egin dugu apustu horrekin. Alderdi politikoak, gurekin bat etorriko behar danak eta gauza guztietan asko zobeto, baina bestela, gu momentu sozialo gara eta gona horrela jarretu behar dago. Alderdi politikoak normalean mesfidateak dira kontrolatzen ez dutenarekin. Eta ez zuzen ere hori da politena gure esku dago honetan, ez? Ez dela kontrolgarria alderdien aldetik, naiz eta aleginak egin izan diren, baina oso inteligente jokatu izan dute eta ez dute permititu alderdiek esku sartzea, ez? Orduan, ez bada kontrolatzen, orduan uskur, mesfidantzaz begiratzen zaio, eta hori positiboa da, ez zuzen ere seinalea autonomoa dela, independiente dela, eta ez dakala beste morrontzarik jendearena baino. Beraz, aldorretatik, nik positibotzat hartzen dut alderdiek ez ikustea guztiz begionez. Ze begionez ikusiko badute seinalea kontrolatuko lukete, eta ez dute kontrolatzen. Horregatik meritua herri lanean dabilen jenteari eta gainera hemen guztiok nola edo ala esan dugu moduan gure eskuk
markatu behar die linea alderdiei, ez? Eta saioak daudenean eta egon dira eta egongo dira gehiago, hori neutralizatzeko, kontrolatzeko edo bideratzeko, ez, betik gorako mugimendu hori mantendu, Katalunian horrela egin dute, momentu batzuetan ANC-ek, asambladak, zuzen ipinitu alderdiak, edo Omnium Kulturalek, edo hor egon dira erreferente batzuk, manipulatu ezin zituztenak, eta ikus alderdiak azten zirenean banatzen edo elkarren mokoka, beraiek esaten ziren izu. Hemen utzi txikikiri horiek orain, baduzu jolastu horretara beste gai batzuetan, baina hau gauza serioa da, eta hemen elkarrekin behar dugu. Orduan nik horrela ikusten dut gure eskulen funtzioa. Familia politikoak azken momentuan egia da, inekik esaten den moduan, azken momentuan parlamentu batean eta hor alderdiak parlamentu batean eman barko direla pausuak. Eta parlamentua da, Europara doana planteatzera izu, hau prestatzen ari gara. Eta Puigdemondoa esplikatzera, eta azkenean Jokin, Elsa edo gu ez gara, joan Europara esatera izu referendum bat egin nahi dugu, alderdiak joango dira. Baina alderdiak izan behar dira, gure eskuren morrogi eta ez alderatziz, baina behar dira, beharrezkoak dira. Gertatzen dena da, oreka zail horretan jokatu behar dela, elkarren beharra dute, batzuk eta beste, gure eskuren ditu alderdiak aurrera egin nahi badute, behar dute bere esku eta referendum mugimentua, eta batzutan horrekak ez dira bezak, baina, asmatu behar da, bidean. Askok galdetzen dira bai, herri galdeketen ostean zer. Nola lortu egunen batean eta batzeko eskubidea lotesleak izatea. Ez da bukatzen, gure eskubidea izatearen borroka, ez da pulso bada. Horreza, nola lortu dezakegun egunen batean lotesleak izatea. Nik uste dut azkenean gizarteak presio egiten bali badu, egiten duen bezala. Alderdiek badirudi aski dira horrekin pentsatzen, gehiengo batek, horiek eman beharko dute pulsek, ematen bezko dute, gizartek berri hori, oharazi beharko die, zer nahi dugun, eta zer egin behar duten, eta zi horretik, hortan azkenean jarri beharko dugu, benetan goza horiek eskatzen serio. Zer gertatuko den Katalunian? Horok egun lehenengo zen, aber zer gertatuko da, lortuko duten, lortuko ez baldute ere, horrek da bukatu. Horra jarretu da, eta horra ikusi dugu haintzea jakir egiten dute Katalunian, benetan istetik bain baituzten eskolak. Horre ikusi dute Europa guztiek eta zertan ari diren, beste toki batzuetan eta paketxoetan egiten diren gauzak hemen ejerzito kaletan eta gauzak debekatzen horre esaten zuten bezala, azkenen jendeak iritzen eman egulako, eta nik uste gauza horiek ez direla estatuaren alde, hori da Kataluniaren alde. Horako zergatzen bali badire, gauza Kataluniak ez du lortuko behar da momentu eta gauzak egitea, horrendik beste bide batzuk baditu, baina gaia da, kanpoko jendeak eta kanpoko podereak Katalunian jarriko dira politikorik. Eta nik uste hemen ere, hala jarriko dugu, horraka buketia maratoia, jarraitu behar dugu, eta herri honek historia handia dauke, eta hemendik pasatzen ari gara, eta nahi dugu gure pausu eman, eta lortu nahi baldin dugu, eta lortu ez bagendu ere aurrera jarraitu behar dugu, gure eguneroko borrok izan behar. Galdeketa batzuk daukan hoberena da, emaitzak berak ematen dela legitimitatea galdeketari. Ez da garrantzitsua nork egiten duen deialdia, ez da ere minimo demokratiko batzuk bermatu behar dira, hau da, mundu guztiak ukitza aukera bote emateko, jendeak ez emateko bialdiz, hau da, badago protokolo bat, bermatzeko garantia demokratiko guztiekin egiten dela, baina gero, benetako legitimitatea ez dugu ematen galdetu duenak, baizik eta urnetatik atera den emaitzak, horret ematen du. Katalunian ikusi genuen, azkenean Generalitateak ezin izan zuen egin referenduna, ilegala zelako, eta azkenean 40.000 voluntario egon ziren, eta antolatu ziren kolegio elektoralak, eta galdeketa egin zen, eta emaitzak atera ziren. Zergatik zen legitimo hori? Aldian ez da legala, baina bai legitimoa. Hain zuzen ere, emaitzek esaten zutelako argi eta garbi,
zein den Linderen nahia. Galdera bat erantzun zioten, eta masiboki eman zuten erantzun bat. Hauze nahi dugu, bi galdera ziren, galdera bikoitza, lehenago estatu bat nahi duzu, eta gero estatu independiente bat nahi duzu. Oso azkarrak izan ziren. Lehenengo galderarekin planteatzen da, estatua horraino heldu daitezke independienteak, federalistak, konfederalistak danak, estatuak. Bigarren galdera, estatu independentea, horraino helduko ziren bakarrik independentistak. Eta emaitzak pizkat bajuago izan zen, baina oso modu inteligentean egin zuten planteamentua. Zergatik da legitimoa? Joan ziren ari guztiek, beraien iritzia eman zutelako eta adierazi zutelako hori nahi zutela. Orduan, galdeketarena importantea da, ze ez da importantea nork galdetzen duen. Herriko batzordeak, edo gure eskuk, edo apezpikuak. Ez da ardura. Ardura da, jendeak zer esaten zuen galdeketarak. Eta horrek ematen diritzelezko legitimitatea galdeketari. Horregatik da importantzia egiten ari den lana. Interpelazioa batetik, eta gero implikazioa aktibatzea, guztiok izango dugu moduan, baina gero erantzun horrek ematen digulako ja pista Linderen nahia ez. Eta jakin ez dela amaitzen. Askotan komentatu dugu, Quebecen ezezkoa 3 aldiz jaso dute, eta segitu dute galdetzen. Datoran urtean, Nueva Caledonian egingo da galdeketa, referendum bat. Frantziak independentzia, referendumerako baimena eman du. Horren urte bete, Manuel del Valls eta independentista kaledoniarrak batu ziren, zuzenean prestatzeko referendum hori. Horren 30 urte egin zuten referenduna. Emaitz izan zen 1,7 independentziaren alde. 30 urte pasatu dira, eta berriro planteatuko dute. Inoiz ez da amaitzen. Hau da, demokrazia batek permititzen duena da, behin eta berriz galdetu alduzula. Eta ez dago limiterik galdetzeko, Suizan urtero egiten dute hori galdeketa. Eta ez da jausten Suizako demokrazia galdetzeagatik. Orduan, abiapuntua da, osea, lortu arte hori da. Batzuk nahi duten hori lortu arte, eskubide osoa dute galdetzen segitzeko. Guztiz adoz, gehituko nuke gehitzearen egunero egin beharko dugun lana dela, hori demokrazia radikal hori, ez da? Egunero urte guztian zehar, bai hemen, bai beste gauza askotan ere. Nik zentzu berdinean, baina, ekarriko dute David Fernandez esaten zuen hitz bat. Eta nik uste oso ondo adierazten duena zen nolako ibilbideak egon daitezken, eta horren inguruan gaude ez da nune oro. Zen nire esan gute erderaz, si no hay una vía democrática a la independencia, habrá una vía independentista a la democracia. Horri gehitu alduzu independentzia jarri beharrean, jarri alduzu a un proyecto federal, jarri alduzu a una soberanía social y económica, jarri aldituzu nahi duzun hitzak. Baina ez badago biderik eta hor dago. Ze puntutara arte, estatuarekin, gaur egun, posible den erabakitzeko eskubidea betetla izatea, eta ze puntutara arte ez. Eta ez bada posible, ze bide jarraituko den. Kanadan bere garaian, nik uste dut, 2009 egin zutela lehenengo erreferenduna, unilateralki, eta referendun ostean da kuriosoa ikusta Kanadako parlamentuak bere garaian egin joan zen auzitegi nagusira joan zen erreferendumaren kontu guzti hau, eta hor auzitegi nagusiak esan zuen. Bide unilaterala ez dira legezkoak Kanadan, baina Kanadako parlamentuak eduki behar du kontutan hor gehiengo bat badago erabakitzeko eskubideen alde, hori kontutan izan behar du, eta hortik egin zen ladi de claridad. Egia da, nik uste dut gaur egun, estatuan ez daude koordenada horietan, estatuan ez dago gehiengorik horretarako, orduan hor dago... Eta igualea esan dut gaizki, baina... Ez matizazio bazetik, askotan entzun dut, Gorenak Kanadan zer esan zuen, azken esan zuen Kanada eta bestek elkartu behar zirela, esan ziren parez,
batak ez zuela legalidade, legitimidade gehiago bestea baino, biak dutela legitimidade zea. Kanadako parlamentuak negoziatu behar zuela, baina negoziatu behar zuela bestek nahi zuten helburua lortzeko, ez helburu hori diskutatzeko eta kentzeko. Eta gero etorri zen, argitasun legea, eta nahi eredu bezala. Argitasun legea, dijo, gorenaren erabakiaren kontra bete-betean. Gorenak esan baldin bazuen, pare, zuek eta besteek, egin dezakena Kanadak esan, ez lege bat esan, egin esateko bezu. Nik jarriko dut, zer egingoa, nik jarriko dut, zein den galdera. Hori da, gorenaren esan zuenari, kasurik ez egin. Orduan zer gertatu zen, bestek ere, egin zutela beste lege bat. Justo kontrakoa izan, Orduan, bi lege daude, zer gertatzen denan, han inor, gertuela beste legea konstituzionala eramaten, bia daude hor. Baina berriro ere, zea nahi izaten dutenean, berriro prozesu batenen sartu nahi izaten dutenean, berriro arazoi izango dute. Orduan kontuz horrekin. Eta hor barkatu, eta hor esaten du, tribunal, jorenak esaten du, eta azkenean erabakitzen bat emodete bere kabuz joatea, hori ez da oso legezko izango. Baina nazioarteko babesa jasotzen baldin badute hor konpon Mari Anton. Eta nik uste hemengo unilateralidade kontu horrekin hor dago arazoa. Azken Kataluniak unilateralidade bide hori hartzen baldin badu jasoko aldo nazioartearen babesa, hori da kontu. Bestela, han Kanadan ez dute esaten ez hori egiten baldin badute ejertzito bat. Horenak hori izien esan. Zan nahi nuen ideatzean gero eta murmullo gehiago entzuten dudala, eta ez da bronka bat, Hasiko gara publikoaren txandarekin, ean honor galderaren bat badeko, hortik, baina harin joan bat gara, galderaren bat dago atzetik. Ez? Ez? Horrein izutzen zaret, ez da? Galdera haukagu. Bale. Orduan joan bat gara azkenengo minutu horrekin. Hasiko gara Eltzarengatik, zer gertatu bazaizue hor buruan orain da momentua. Sei ardatz uste dugunak onak izango zirenak edo, kanal juridikoak ireki, eskubide sozialen berme demokratikoa nahi dugula, horriak jantzen ez baditut. Lurraldeari konponbide emon erakundeak eraldatzeko, proiektu politikoa giza eskubideekin eta eskubide sozialekin erabat konprometitua egon behar dela, aniztasun politikoa eta sozial positiboki onartu behar dela, eta bestalde baten kultura dimentsio hori bebai eduki behar duela. Eta pentsatzen dugu guzti hori pote berean sartzen bada, azkenean proiektua leku honeran helduko da. Horik puntualizazio txiki bat egin nuke konfliktoz, hitz egin da horretaz, eta konfliktoa egon dago, hemen izan dago askotan, eta nik uste dut benetan konfliktoa sortzen duena da eskubide baten ukatzea. Orduan, bai gure esku dago mugimentua eta beste hori bakarrik, baina beste jende asko gizarte honetan, duen nahia da, hain zuzen ere, konflikto hori konpontzea. Konflikto horrekin amaitzea. Era baketsuan eta alik eta azkarren konflikto hori irtenbide bat ematea. Eta irtenbide hori izan beharko lehetzuke, guztiz demokratikoa, parte hartzailean eta guztien adostasunean oinarritua. Baina ez gara konfliktoa bilatzen ari, ez egite konfliktoa konpontzen ari. Nik bakarrik soilen du herri biltzen zareten guztiei, benetan eritzen zait apasionantea egoera politiko hau, une historiko hau, ni seguro nago frutu honak emango dituela irakasgai demokratiko ikaragarria egiten ari dela, emaitza edozein dela ere, bakarrik planteatzea
prozesua eguntzen zait interesantea. Hori inurri lana egiten ari da, anonimoki, esfortzu handiaz, munduko ordu guztiak sartuta, eta niri eskertzea baino zer gelditzen gero guztiok profitatuko gara zegoen lanaz, eta zuek egunez egun, astez zabiltzate bileratan eta gero antolatzen galdeketak herrietan, eta eskarrik asko eta zorionak. Nik goetan lehenengo jendeari eskatzea bozketa egitera joan zela, beste dara mutuko dira. Nik uste oso momentu politizango dela hori bekostako biztanlentzako, eta nik uste jende asko jomu dela, inork zalantza baldin badoke, joan dedira ez da mutziko gara. Eta bigarrena, gure esku dago asko ari da egiten erabakitzeko eskubideen alde, baina asko ari da egiten gure prozeso baten aldena, bizikidatzaren alde. Azkenean, ez gaude bituta, jende ezberdinen artean proiektu bat hartu eta proiektu horren aurrean eztabaidatu lasai eta dago bat etorri eta aurrera jun eta hori nik uste oso berri da gure herrian. Eta bizikidetza aipatzen dugunean nik uste hori da bizikidetza da ez da laurerekin, eta ondo personalki ondo konpontzen garelako, baizik eta eztabaidatu duzun horrekin, gero gauza izan, nahi batean, lasai hitz egin, atsegin gertatu, azkenean simpatia hartu eta beste edozein herritar bezala hartu eta gainera prest egotea berarekin gauzak eraikitzen jarraitzea. Eta nik uste horretik jendeak eskola banai bane modu horretan, etorre dira gure eskola. Nik baita ere txalotzea olako ekimenak eta horretan dagoen jende guztian, nik uste oso garrantzua dela eta jendea egotea horren atzean. Gero beste baita nik uste oso garrantzitsua dela jende guztia parte hartzera jotea eta lan hori ez da bakarrik gure eskuren lan bat, baizik eta norbanakoen lana, kolektiboen lana, animatzea jendea parte hartzera eta bestalde ja bukatzeko nik uste dut behin herri honek erabakitzen duenean. Hau trena ezin izango da gelditu nik uste dut eta ideia hori oso garrantzitsua da. Tren hau ezin izango da gelditu eta nork esango digu etorkizunean ez dugula, eukiko duguna gaitasunik erabakitzeko baita politika sozial eta ekonomikoetaz, horiek gaur egun ere ez garela buru jabe. Horretara joan gara, baina erabaki behar dugu eta erabaki behar da. Lehen hau. Eta kasu honetan lurraldetasunaren buruz. Denbora agortu zaigu. Espero dugu eztabaida hau zuentzat baliogarria izatea eta apirilaren 2an bebai parte hartze hori handia izatea. Azkenean maiatzaren 7an. Maiatzaren 7an, hasieran zau bebai apirilaren 2an maiatzaren 7an. Maiatzaren 7an. Bueno, maiatzaren 7an. Horrein behin txekitu duzue? Maiatzaren 7an parte hartze hori handia izatea eta gu gatoz bueltan datorren hilabetean beste saltza batekin. Gabon eta eskerrik asko.